Kaixo, Itziar Adrian eta Garazi gara, 3. DBH gaude eta Gasteizko Jesus Obrerotik gatoz. Gu, eguzkitorre hau eraiki dugu, eguzki energia beste modu batez erabil daitekela erakusteko, eta eguzki xafla alde batera utzita, eraiki egin dugu, eta horrela honen funtzionamendua erakutsiko dizuegu. Gu proiektu hau egitea erabaki genuen, gure irakasleak, beste irakasle batek egin zuen web horri bat erakutsi zigulako. Eta web horretan oinarrituta eta interneten ikusitako argazkietan oinarrituta, emaitza hau lortu egin dugu. Bueno, materiali begira, eguneroko materialak ikusi dezakegu. Urbotillak, gozoki kutxa bat, txupatxuz makil bat, baina material hauek birziklatuta daude, baina beste batzuk erosi egin ditugu. Enborrari begira, altuera botila menpe dago. Bueno, prozedurari begira lehenengo eman genuen pasua materialak hartzea izan zen. Prozedura erreza dirudien arren, ez zen oso erreza izan, ze bere basea horrela deituz, zaila izan zen aurkitzea, ze neurri eta plastiko on batzuk behar genituen ondo funtzionatzeko. Orain bai. Proiektuaren altuera botilen menpe dago, airea bero eta ondo iristeko Elisa mugiarazteko ez da oso altua eta oso baxua izan behar. Oso altua izatekotan airea oztu egingo zen bidean eta esen ailegatuko. Eta oso baxua izango bazen, aire beroak oso askar pasatuko zen Elisetik eta ez lukeen abiadura handia lortuko. Bueno, hemen ikusten duzuenez, Eliza egiterakoan arazo asko ez ditugun izan arren, kontu eta mimandiarekin egin dugu. Hainbat gauzakin izan behar izan dugu kontua. Tamaina aldetik ezin izan handiegia, bestela partikulak ez zuten indar nahikorik biraketa egiteko. Ez da txikiegia ere, bestela paretetatik ies egiten zegoen. Baita, mosketa kopuruari begira, ere hainbat froga egin genituen. Baina konprobatu genuen ez zuela hainbeste garrantzirik. Oso emaitza antzekoak lortu genituen. Inklinazio minimo bat izan zuen. Saiatu ginen zuzen izaten, baina zaila izan zen, baina lortu azkenan lortu genuen. Horekan ere egotea garrantzitsua zen. Hemen ikusten duzuenez albal papera jarri genio, batez ere beroa mantentzeko, baina baita ere apaingarri moduan. Hobekuntza hauetako bat ere, oinarrian kartoia jartzea erdia baino pixkat gehiago jarri genion. Zertarako, airea sartu alizateko, berotzeko, baino baita ere ez egiteko, sartu baino ez egiteko. Zinta isolatzailea jarri genion, botilen pegamentua zenbait lekutan ezinezkoa zelako kentzea. Dorrearen funtzionamendua ez da oso zaila. Gu eguzkiaren energia erabili ordez, 60 voltioko bombilla bat erabiliko dugu. Bombilla honek airea berotzean goruntz egiten du, aire beroa hotza baino arinagoa baita. Goruntz egitean tximinaren amaieran dagoen Elizaraino helduko da eta hau birarazi egingo du. Azkenean, hor goian asko ikusten ez diren, mosketa batzuk daude airea ies egin ahal izateko eta berriro atmosferara itzultzeko.
Gure dorriari jarri genion helburua bete du. Gure helburua minutuko 60 bira ematea zen. Gure lehenengo saiakeretan 90 bira eman zituen, baina hainbat aldaketa egin ondoren 100 bira minutuko eman zituen. Horregatik ondorioztatu dugu aldaketak oso emaitza positiboak atera ditugula. Amaitzeko energia berriztagarri ezberdin bati buruz gehiago jakitea espero dugu, baita lana zuen gustokoa izatea ere. Hau guztiarekin agur esateko garaia heldu da. Mila esker txapelketa honetan parte hartzeko aukera emateagatik. Orain bonbilla piztuko dugu eta ea ibiltzen den ikusiko du. Bonbillak beratu beharra dauka airea. Geratzen den bitartean